gutxe sakontzen joango gara. Makinaximen lagunkoian helburu da pertsona nagusiei edo, aktibitate batetik aurrerakoi, herri lagunkoiago bat eitsi, ezta? Errazago bat, bizitzeko kalidade honekue eta eskaintzen dutzena, pertsona horrek iraren, ezta? Makinaximen modaletik, argi dugu danontzako herrixe, ezta? Hori da helburue, udal gobernuan helburu da danontzako herrixe, eta helburu horregaz, ardatz ezberdinek lantzen gabiz, bai herri hezitzailea, umeen eta gaztetxoen ikuspegi hori, ezta, herrixa emoteko, eta beste alde batetik beste ardatz bat, zutabe importante, lagunkoia. Azkenengo lankidetzen gabiz, hainbat arkitektokin da, asko lantzen da, arkitekto batek esasten herrixe umientzako eta nagusizentzako ona bada, danontzako da ona. Ez daula begitxu bi helduentzako. Umiek eta nagusizentzako herri ona bada, herri ona da. Eta, horretxetan gabiz lanien. Azkenengo hilabetetan, igez ja hasitzako proiektue, 2022tik, ezta? Hasixe jarri zan da junzan lantzen. Eta azkenengo zatizi urtiana eta urte hasiera honetan, diagnostikoa itzen ibili gara, ze premia daukegun, ze gauza positibo, zer daukegun hobetzeko, eta bihar horretan, geu politiko algo gutxo baten egon gara, laguntzen eta, laguntzen dugu hasiera baten izko kardenalena, ametxe dugu teknikari gaur egun foru aldundiko gizartekintzako zuzendaritzan dauena. Eta gaur egun Eiderren, Eider eta Bizikoz fundazioa da, kooperatiban, Bizikoz kooperatiban laguntza, eurek tekniko moduen, eta taldie, benetan motorra eta proiektu aurrera eramandarena, honetxe da nordie, ezaguneteko zuzenak, erritxarrak, eta horretzik politikuk eta algo batera jarri gara ono. Leire da bilor, infiltrante, lurdezek faia dozkuleko eta leire gehiago dagoen aurkezteko, Orduan, eskerrik asko zegoi etortiaren, eskerrik asko izkoi etortiaren berak hasitzako lan bat beharako, eta eskerrik asko Amaia Antzustegi dugu geugaz, bera da foru diputatua, gizartekintzako foru diputatua, geugaz dugu hemen, eta berari emangotzen lehengoko berdie, berak esplikatak, eta gero jungo espenean, danok hartuko dabe berba, bale? Eta amaitzen dunen, mokautxu. Arratzalde ondan hori, lehenengo eta bat, eskerrak emot, gonbidatu nazuelako. Batez be, ilusio berezizia moten dago, nako ekitaldi batera etortia eta segaitzik, lagunkoia neupe, neure ibilbide pertsonalian oso urretik bizi izan doterako. Ni izkoaz batera bai, hasi ginean lekitxon lagunkoia talde eragile bat sortzen, badakigu prozesu hori guztia zer implikaten daben, eta importantia dela, iratzek esan daben gondura, zuen ikuspuntua be txertatzia herriko bizizian. Gaurko protagonistak zeuek zari, eta gainera merezidutaz egizezan implikazio handiak behar daben egitekoa dozue, herrizia zuzenian ezagutzen dozue, daukazuen lan esperientzia edo bizi esperientziak asko aberazten dago zuek eitzen dozuen gana, eta horrek zelan herrira herrizia zelan daukon eragina, ezta? Eta kontutan eduki behar dugu, gizartia gaur egunean 75 urtetik gorako pertsonak Bizkaian 23 diraz, eta urte batzuk barru, Euskadin 3 pertsonetatik batek eduko da 75 urtetik baina ezta? Orduan, gizartien alde importante bat izan da, zelan ez, eguneroko ekintzetan eta plan desberdinetan zuen ikuspuntu hori eukitzia. Orduan benetan zorizonak emon zueri, etxen dozuen lanagaitxik eta segiruko dozuen lanagaitxik eta batez be eskerrak emon behar dela, ez da? Zeuen denboria suposatzen da belako eta etxen dozuen lanak Bizkaian danontzako ona gana, herrizia ondo eroteko bai eta ikuspuntu guztiak kontutan.
Eskerrik asko, eta, atento gonaz, ikusteko zer den duzuen, eta zer daukazuen etorkizunean markakan. Eskerrik asko. Gonbidatuen artean, Amaiaz aparte de, gonbidatu dugu Maite Zabala eta Amaia Arabarrena etorri dire, eure dire Bizkaiko talde eragilean ordezkariak, bai? Ze, hemen ikusten duzan Markina Xamendarrak, dire Markina Xamengo ordezkarisek, baina gero badau Bizkai mailan beste talde eragile bat, eta eurek dire ordezkarisek, eta eskatu dugu berbatxo batzuk itxeko. Arratzalde honan hori, eta, hoxe, gu gauz, Amaia eta ni, gara pertsonabi Bizkaiko talde eragileen gauzeno. Eta, gizartekintza barruen, diputazioen barruen, departamentu horretan, dau bebai kokatute Bizkaiko Nagusien Kontseilu. Bizkaiko Nagusien Kontseiluek momentu rentzen dekoz 3 lantalde. Eta lantalde bata, gomendizio bat deuko, zahartze aktiboari buruz laguntzie eta laneitzie. Eta hor dau zuzenien kokatute proiektu hau, lagunkoia proiektu hau. Orduan, zuek be hasizarie proiektu honetan, Bizkaien ziur-ziurren hau, baina 32 edo 15 edo holan herri dauz ja proiektu honetan lanien, eta gure asmue, gure lana da, zenbat eta herri gehiago sartzen direzen honetan, uste dugulako, gu geu benetan sinesten dugu proiektu honetan, benetan sinesten dugu proiektu honek laguntzen dabela herritxarrok parte hartzen eta parte hartze aktibo baten, eta hori oso garrantzitsua da, Amaiak esan dabe modun, esan duzuen modun, oso garrantzitsua da, eta nik uste dut, zeuek be ikusiko dozuela. Horretan, zabizenok, sartzen zarienok, emoten dau gero betetasun bat edo, zeure bizilari bintzet, pentseten duzu zeo zertarako laguntzen dutzu zeuri, eta ganera, herri guztien onerako, edo lehen esan duzuen modun bebai, pertsona nagusientzako herri lagunkoiago bat egiten dugun einien, herritxar guztientzako egiten dugu. Orduan, gu talde eragiletik, Bizkaiko talde eragiletik, etorri gara, Amaia eta ni, baina, prest gauzela, zeuek biarrizena daukozuenik, edo duraren bat, edo, eskerrik asko geur gobidatu gaitu zelako bebai, ze hau da, aberetzarraziek danentzako nik uste. Zeuentzako eta geuretzako bebai. Ze geu begero, esperientzia honek partekatu gainkez, beste herri baten, zeuek be gobidatuek izango zarie, komisiniorie, Bizkaiko komisiniorie egiten danien, eta, egongo garia, elkarren onduen eta elkarreri laguntzen. Eta, besterik ez ebez. Bai esan, Bizkaiko Foru Aldundiek emoten da bezala diru laguntza batzuk, eta hori, ondo dakize udaleko gauzi da, baina, zuzenien laguntzen dabela diruz proiektu hau aurrera eramaten Bizkaiko Foru Aldundiek laguntzen dabela. Osa que, besterik bai. Bai. Arratsaldeon, eskerrik asko, noni lerrez bergaretxe garen abizena arrasatzen nator, biziko kooperatibako ordezkarietakoan naz, eta, nire interbentzioa saiatuko nasko motzitzen, azkenean, naz eta alde teknikoa eraman dagoen edo lagundu duten pertsona, azkenean garrantzitsuna, hemen parean izan pertsonak dira. Eta gehien bat, proiektu gonbidatoren, zer egin dut, arte azaloko dozuena, gehien bat kontestua jartzeko, berez, honek jartzen dituen irizpideak, prozesuak lau atal ezberdin ditu, eta gaur orkestuko duguna, lehenengo ataleko emaitza izan da, egongo gara diagnosia eta lagunkoitasun plana sortzen. Eta, horretik aurrera, sartuko gara bigarren plan honetan, izango dela ekintza plana, hori gauzatzen. Hori
horretan ikusiko dugu pixkat zelan goia zen ekintza guzti horrek aurrera eramaten, pero prego baten ingo duguna da, ebaluaketa bat, ikusten ekintza horrek gauzatu dien, edo zelan geratu dien, eta gero hasiko gara, beste prozesu batekin, azkenean proiektu honen helburua da, etenabeko hobekuntza prozesu baten sartzea, eta ikusiko dugu prego baten, hasi bide normalitzago, tienes, hau da kontestua. Esan bezala, 2022an hasi zen Inaximin lagungoiaren ibilbidea, horretarako udarak erabaki zuen proiektu honetan sartuko zela. Eta zein aurkezpen batzuk, ezagutzera eman zen herrian zein den proiektua, datorrela, Euskara Lagungoia sarrian sartu zela udala, eta ezagutzera eman zen herrian oso garrantzitsua ezagutarako alde batetik, talde eragile potentea sortzeko, ez oraintxe ezagutuko duzuena. Talde eragilea hasi zen gero batzen, eta ikartzen, eta ikustenea aztertzen poliki herriko alderdi ezberdinak, orain ikusiko ditugunak, eta 2023ko urrian hasi ginen gehiago talde fokalak sortzen, eta talde fokal horretan aztertu genitxuna ziren 8 arlo ezberdinak. Horretarako, azterketa egiteko nintzen bi metodologia erabiltzen, alde batetik egin ziren galdeketak, seguramente bete dituzuenak, galdetegiak individualak izan die, online eta paperean betetzeko aukera egon da, zabalkunde handi zain da, eta, de hecho, azaroan egon zen, hemen egoinetan, egoitzen duzuen plaza, merkatua aprobetxatuz, talde eragileko jendeak esan esan karkoak jarri, inkestak banatu, proiektua zertzen azaldu, bertako jendeari, oso lan politxa izan zen, eta eskerrak bai alde batetik, inkestei eta bai taldeko kaletan jaso zen informazioakin, gaur aurkeztuko den emaitzak jaso zen. Esan bezala, urria azarra eta bendo bitxartian izan ziren talde fokal edo bilera horreik, izan ziren bai bilera belan, plenoaretan eta bai alkatetzako gela, egin banak izan zen goizetan, baten bat hartxaletan izan zen, etxe bizitzakoa konkretuki, eta bestalde, galdetegiak izan ziren jaso genitxu 95 inkesta, eta inkestatuen 76,4 emakumeak erantzun zituzten, eta gainontzeko porcentajea 99,2 gizonezkoak erantzun zituzten. Eta indartei dagokionez, gehien jaso dugun emaitza tartea, 55 tartekoa izan da. Eta, ze arlo landu ditugu, 8 arlo izan die. Eta gero, bakoitzak esplikauko daue ondorio batzuk, arlo bakoitzak. Alde batetik, aire zabalak eta eraikinak azaldu ditugu, horiek esplikauko dagoena, gero garraioa, esplikauko dagoena, etxe bizitzan, esplikauko dagoena, parte hartzea eta gizarte sarea esplikauko dagoena, errespetua eta inklusioa esplikauko dagoena, parte hartzea eta enplegua txaro, komunikazioa eta informazioa rekartak, eta bukatzeko, Lourdes esplikau bizauen gizarte eta osasun zerbitzuak, baina nire esplikauko. Eta, zein da importantea. Hemen, azteko aholkulari batek espliko gehiagian ondorioak, gure ustez importantiena da, benetan parte izan dien pertsonak orkesta, eta, euren ingurua aurrez orkestu beharren, duguna da, bideo bat, eta ikusiko duguna da, bideo bat, ikusteko zuek zeintzuk dien, eta gero ja entzuko dugu bia euren ahotsa. Valorazio positiboa egin behar du. Hasieran, bileretara korri behar da, eta horre suposatzen du esforzu txiki bat, baina gero konturatzen zara zenbat gauza egiten diren herrian, baina baita ere zenbat gauza egin behar diren ondino be, oso importantea da. Eta baita ere beste herritar batzukin, arran honetan sartzea beste modu baten, beste maila baten, hori ere oso politxe izan du. Herri Lagungoiaren talde berrian parte hartzea oso positiboa da niretzat, esango izendanik, eta herrixe ezagutzen lagundu oste, baita nire ikuspuntuk edo bertan iztie,
eta jarraitzeko asmo dauke, jarraitzen badugu, eta herrixe mesederako eta euren mesederako. Tema pentsetan nola antolatik daudenik ez, eta bueno, baseo zer aporta balazan, beti preste gotiko, sekzio zer hierba da, eta bueno, ez edo, lortu nahi izela gauzak eta aurrera jarraitzen dira. Nazi izan dago, ezagutzeko, erreixe gehiago ezagutzeko, ikuspuntu gehiago ikusteko. Nire guztora, talde mahu guztien da, eta asko geuz egin den, eta etxeko, eta hori da, aportau algo sozio, hemen prest. Kaixo danoi, arratsaldean. Niri tokau jatea, hogeita zabaleko eta espazioko eraikinek. Eta hemen alderdi positibuetan ikusi dugu, markinean asko dauko gauzela, parke asko eta lorategixek eta horni dute gauzela, kaleek eta garrixek eta gauzela, eta horakorrien sentsazio eta ondo. Beherrik eta behar, mendire bidik, uberi eta ondo markante dagoizela baina gero. Alderdi negatibuta junde, parkien erabileri nahiko bitxi erabiltzen dizela, parke batzuk, beste batzuk, beziko modun topera. Eta gero zaintzik, desberdin edizena parkienak eta lorategizien. Igual, erdi-erdiko, askoz hobeto txukuntzeitzuela eta pixkat urrintxua dagoizena bitxia. Gero herritarrek gero txakurre kontupe, ipatu zin, edo kalitan ez zein beste igual, baina zelde asko, igual aprobetxetan da berdegunik eta erabiltzeko eta igual ez di atzetik juten, euren erregaluk errekokitza. Eraikoin publiko batzuk, ez dizela accesiblik edo irizgarrixek, paimaile eta mankomunitatik eta ipatzezin. Gero argi gutxi dago izen pasaleku, eta igerilekoko aldaketak itxuri danez, nik ez dut ezagutzen, baina badakar azkanengo indan obrak gehatu diz gauza batzuk ez dauzenak egoki, eta gero bostun, kirolde gize baitzitxe egoten dela. Hobetzako proposamena, hori ikusitxe, hori klasen da, horate gizien zaintzi, igual bertakukin degon da, zer eskabide, zer hobeto hileiken, batzuk ez dauen igual bedarra inbeste bati, hobetu aldoielako eurentzako, altotxua gehatzi, eta elkambio bestik itxen danin nahi daue, dana txukuntzi, eta ez bati bai eta bestine, espaloiek eta kalik eta, ez dizenak accesiblik eta, konpondu albadi, eta oztopo fizikuk eta daukezenak, hobetu egili da izezen. Mantendu begin, adokinek eta gaur ikusitzua eta bizela konpontzen, baina asko aportu egiten dit. Liburutegi zen espazizio handitzu, gero hilarrian ondu komunek eskatzen diez. Egun estali gehia omintzako eta sarrentzako eta kalinga bizenin, umila bizenin, normalin nagusi xepeurran ibiltxega. Agostun kiroldegi xe zabaltzi, igerilekoko gure ez da itzuri danez, temperaturian hain epela, eta aldageletak oztotu konpontzik. Eta gero, horreko batzutan argiztapena pixkat bakotxu dagoena, paso zebretan da horrek, igual ez dizena gauza gatxak konpontzi eta danoi ondo etorreko jakuzenak. Da horre maitzen da, hau arlua. Siguiente. Arratzaldon, Iñaki Bainik, garraioa den gola beran, garraioa ikuspegi batetik pixkate kotxia astuta eta herri bat, beste era bateko herri bat zurtzeko, Eta, ikusten duen esan, aparkalekuk eta, markinek badaukezala, baina itxura asko dauela, kotxikin, emoten dugu, herri oso badur esartzia itxura dauzala markinean diren, kotxiena.
Eta gero oso abiadura hundietan, eta bariantien erreko aipatzezan, abiadura hundixe nola ala modestu ibiko litzakela kotxia gode eramaten daben abiaduri, bidego zen paseatzen ari zen guztio ikusten dugu, ez? Gero, autobus zerbitzu balodatzen eta kalentzineku ona daukagula, zerbitzu bai egitea da esatezan Bilborekin lotura egin da, baina ez igual komarka inguruan herri bata bestiakin, ez? Eta gero, faltan botatzen zen, hemen poligono bat daukagu egoizen eskola batekin bertan, da ez daukagu autobus geltoki bat. Eta gero ikusten dugu kaminu bastaretan gaztiak, ez? Atzera daudela. Gero hauzu lotzeko taxi bat badago, egia da taxi erabilera orain diferente itxeta denatik, baina badago hauzuekotako jendiak todean izateko egira, aukera emoten da, ez? Gero, bidegodiak, aipatzen dira badaudela, 3 bidegodi, baina ikusten dena da euren artean ez dakadela loturarik, ez? Eta gero faltan botatzen da, ondorik gehiago, komarkan zabaltzien beste bidegodi gehiago egin da, ez? Baina da lotute, aldalari bidegodi guztizek alka lotu. Eta gero, Balkina barruan sortu da aldi bateko parkin bape, jentiak lehen esan dugun, ez? Herrira datu denak, momentu baten enbiergabena egin, kurnidu usteko, ez? Parkin horiek. Baina, balodatzen zen parkina nahiko da, hola, kanpoko aldian, parkina ez dago dion gisa, ez? Eta... ez da, zago egin. Nire aixe, nire nanaz, baduzue, eta nire aixe etxe bizitza. Esan behar, Martinez dukozela etxe bizitza 2015. Eta hortik okupo dute 2018. Alde negatibo modu, 400 eta 407 etxe bizitza zutzi dauz. Dauen, arazuaz, etxe asko dauz. Entiek, etxebide bitxartez alokatu dutxu, 40 etxe bizitzadaz, alokabideen bitxartez. Eta 2019 eta hona, 42 etxe dauz, babes dutueko edo tasatuko. Babestu bidegoz, baina tasatuak diren euskun. Hor dauz, alde positibo modun, udalak baditxu, irisgarritasun laguntzak ematen ditu, obari batzuk emonez, obarak eitzeko, bai komunetik egokitzu, atik zabaldu, igogailu jarri, baina horret aparte geratzen da kaskun geratzen diren etxe bizitzak, ez dauke posibilitaterik egokitzeko, eta hor dauz etxe bizitza asko erabilgarik edo ergutxuan. Ezin direnak edo diru laguntzarik ez dira koneko heltzen, jabiek ez dabelako nahi inbertidu edo ez dabelako posibilitaterik. Horrek geratzen dit, bizkatxoa txikiliko. Eta beste aldarri batetik, gauza negatibo modu, percepzio hori da, erosteko eta alokatzeko ez di arrazoik eta ez dauz nahiko eskuragarri ez jakue geratzen gaztiei aukerarik ez tokie etxe bizitza batzuk alokatzeko. Alokabide bitxartez ez ditxurako baldintza betetzen edo ditxuen soldatzakin ezin daberako merkatu horretara urbildu. Eta, gero, hobetzeko posibilitatea direk, gaztegune programa zabaldu, gaztientzako, alokabide bitxartez, itzaldixen antolatu, gazteei zein alokatzen edo zelako erosteko ze baldintza bilitien. Eta, gero, beste aldarri bat da, alokatzeko etxiek, jente jartzona batzuk alokatzeko bitxuenak, bidurre dabe, kobrau ez dabelako errenta edo gero zelan geratzen diren pisuek,
zer egoeretan jasotzen dituen. Udaletxik, ez da informazioa ere, zenbat etxe utzi dauzen eta ez egoeretan dauzen. Hori dago lotzeko edo informe hori edo informazio hori jasotzeko eskurera ez dute udarak egoera hori. Eta gero hobetzeko proposamenak egiten zirenak, informazio gehiago, alokairu zelan diren, etxebizitzen egoera etxebide alokabide zerran zein, eta zer nondik hori dabe, informazio gehiago kokatu web hori zen, obrak etxeko orduen, zeintu baldintza, zeintu hobe hobari dugu zen, eta etxe ditzuenei, zimutasun bat emon, kobrauko dabela, edo izten da benien etxe hori, zelan nola lotu, egoki jaso dizkitu. Txigura bera hori kusi dukotu dugu. Da horreta. Arratsaldeon, nire begonaz. Eta, nire arduen gizarte parte hartzen eta gizarte sarinez. Alderdi positibuetan, uste da familiako harremanak eta indertu dira, ez da? Beixino, Martinen jenti familizi urrandotu egun ez da, gaurkun laguntasune, hor badokula ez. Gero, hauzoekuen eta bizi lagunen artien laguntzi be, badagoela ez. Zeran ezagutzen gari, hor beti gauzela preste laguntzeko, eusko egutateko. Gero dendari xepe, jartuko jenti dara dendari xinabe bai ez. Txiki izeneran, jenti ezagutzen da eta laguntzen jako ondan horri zen ez. Eta zaintzen gaitxue dendari xepe. Gero, hasiandiko eskaintza handixe da, eta presizupe egokixe bie. Polideportibo edo olako gauzak ez. Gero, Diogenes protokolo bat da, Diogenes jakiko zuen zer den, ez esplikauko edo baino beto beste bat. Gero, prestakuntzarako eskaintza peitzen die, justilu ikastarok eta bai publiko edo errixantzako eta pribagoen be bai ez, horretan dediketan dienei ez, etxezetxeko langileentzako eta batzuk egoten die ez. Gero, eskualdeko bakardarian inguruen ikusten da asko dagoela bakarrik eta hori, eta horre ikerketa bat eitzen daz, hori pixka bat lotzeko, ez da? Gero aurrera begire, zerrein edo pentsetako, ez? Hori da, alderdi positibo. Gero, negatiboek, bakarrik bizinan jente kopuru handixe dagoela, bakarrik etxietan, hori asko etxularen ez asko da. Gero Diogenes kasuk emon die, ez? Hori suposatzen daren historia guztia dago. Gero persona nausisek ez die ekintza askokin ez die enteretan, ez dakit hori zelan egin maitzudan ez hori hola batu da ez. Gero denda txikisetan sartzeko juteko eta hori dinua ez dira egokixet, igual sarrerak eta alako zelako mailak eta alako oztopuk edo sartzeko ez. Eskaten jente nosizien begire, ibiltzu parazu baduke edo hori. Gero hori errexen ez da ferreterixai, bastak egitxuan ez importanti da ez. Hori batu da. Gero tabernak eta jatetxik ez di irizgarrixek, ez dakit hori orokorren igual ezin da esan, baina batzuk badaz. Gero jatetxik batu da ez da bela aerodixe betetan, ez dakit orduz egiten arabera odoz izango da. Hori beteniko leukela. Hori da, negatibo. Eta gero hobetzeko proposamenak, eskualdeko pertsonen bakardaia aurre etxeko, hori laguntzeko ekintza zehatzak martxan egin. Kaixo da, no? Herritarren parte hartze eta enplegua topatu zailiri.
Eta hasiko naiz esaten, pentsatzen dugun modure, prestakuntza maila zenbat eta handiagoa izan, lan aukera zabaltzen dituela. Eta honi lotute, Markinen dagoen alde positibo bat, lehenengoko alde positiboa azalduko dut. Eta da hezkuntzan eta prestakuntzan DRSek eskaintzen daben aukera. Ona edo nahiko ona dela uste dugu. Alde batetik daukagu Bekomenta eskola publikoa, beko txiki haurrezkuntza, 0-3 urteko tarte horretan dauden ikasleak. Gero dago lehen hezkuntzako ikastetxea, 3 urtetik eta 12 urte bitarte horretan. Markina BHI, baita publikoa, lotura dutena, eta da derrigorrezko bigarren hezkuntza hori, 12 eta 16 urte artekoa. Daukagu bai Veracruz ikastola, horre 0-tik eta 16 urte artekoa. Daukagu Leaktibai ikastetxea, non baina batxilergoa eta lan ziketa lantzen den. Helduen hezkuntza edo EPA ezagunagoa izaten da, horrantxe deitua izaten darako, baina helduen hezkuntza iraukorra azalde gaur egun asko aldatuta dago eta murrizten doa aukera, baina hor daukagu bai helduentzako. Peñaskal, 16 urtekin amaitu ez dute, graduatua ateratzen ez duten ikasleentzako, lan heziketa munduan sartu ahal izateko, eta ezin dugu atzean utzi, Tarine musika eskola. Hainbatek erabiltzen duena edo ikasten duena edo ongi pasatzen duena. Hurrengo alde positibo modura, aipatu behar, Markinako biztanleriaren prestakuntza maila azken urteetan igo egin dela. Eta, hori ere aipatzeko dugu. Ondoren, enpleguari dagokionez, 2016 urtetik aurrera, langabeziaren tasaren gutxitzea ikusi da, edo hasitxe dagoela entzen. Eta azken alde positibotan jotzen dugu, arlo diferentetako elkarte eta erakunde ugari daukagu zela. Bueno, positiboak alde batean utzita, oso urduri dago. Apurrat lotuta honekin, lanarekin eta langabeziarekin eta horrekin, ikusten dugu negatiboa, naiz eta okupazio tasa handitu, ez dela berdina emakume eta gizonen artekoa. Gizonen arteko okupazio tasa handiagoa da emakumeena baino. Eta gainera, bataz besteko errenta ez da berdina. Gizonezkoa orain ere altuagoa da emakumeena baino. Horrengo alde negatibo modura, udalerriko parte hartzeetan sartuko gara. Eta da udalerriko jardueretan parte hartzea jaitsi egin dela. Egiz esan, konturatu egin gara, ekintzaren arabera, ekintza horrek sortzen duen garrantzia edo importantzia horren arabera daukala parte hartze horrek lotura, baina jaitsi egin dela. Hirugarren alde negatibo modura, elkarteetan eta erakundeetan baita parte hartze bajua pentsatzen dugu. Naiz eta diferenteak izan,
Eta elkarte batzutan, parte behitza hartzen da besteetan baino. Azken alde negatiboa, voluntario ekintzetan edo jardueretan, jente gutxik parte hartzen duela eta normalean, berdina eta hobetzeko proposamenetan elkarteak ezagutzera emoten edo parte hartzen indartzeko jarduerak sustatzea. Niri errespetua eta gizarteratzea jokotakate. Eta positxun ondardi positiboa, persona nagosi zeitea, errexen kalkatzero estala ikusten. Osea, errespetu dutzela entzule. Hortu partetik, ez da ikusten da garden ezea erranik. Gero negatibo, belaunaldi arteko harremana eskasa da, adibidezaketasun pertsonen artean. Ez daukagu harremanik gaztik edo unik edo mandaketan pertsona nausixek. Eta gero hobetzeko ikusten den proposamena da, belaunaldien arteko jarduerak sustatzea. Umeentzako parkeetan eta jolasko pixetan da, nagusientzako jarduerak antolatzea. Eta Lidia, pasaren hemen arregli edo, nik mosmotzen. Arratsaldeon, Ricardo naiz ni, eta tokatu zaidan arloa da komunikazio eta informazioa. Bueno, hemen puntu honetan jendea duen sensazioa dela informazioa nahiko ondo heltzen dela, ez orokorrean, sensazio orokor hori bada ere herrian. Eta hori gehien bat bada, hori esplikatzeko edo horren arrazoi bat izan daitekeela da modu askotan edo bide desberdinak erabiltzen direla informazioa zabaltzeko, sare sozialak, udala aldizkariak, kaletan dauzen panelak, irratiak, kartelak, WhatsApp eta Telegramiko kanalak ere erabiltzen dira, auzo batzarrak ere egiten dira, eta baita ere erabiltzen da paperean etxez-etxe bidaltzea informazioa, eta hor dauken bentaja edo abantaila dela herritar guztiek enteatzen direla edo gehiago enteratzen dira beste kanaletan zabaltzen dana baino, ez? Baita ere esan behar da, interneten konektatzeko leku publiko asko badago ere, alde positiboa da, herrian zehar, negatibo modura esan behar dana da, badago jende multzo handi batek ez duela ezagutzen ondo zeintzuk toki, zeintzuk leku diren, ez da. Negatibo modu nire kontatzen dana da, udalaren web horria ez dela oso erreza, nabegatzea horren zehar, eta baita ere udal aldizkariaren maiztasuna oso txikia da, 6 hilabetetik behin egiten dela bakarrik. Lehen komentatu dugun moduan, paperean zabaltzen den informazioa postontzi dara oso erainkorra bada ere, ez dela jasangarria, ez dela bide jasangarria, paper asko gastatzen da eta zentzu hortan negatiboa da. Eta baita ere sare sozialek duten problema da, pertsona nagusien profilaren egokiak ez direla. Hobetzeko proposamenak, lehen komentatu da moduan udal webgunea hobetu leikela, modu erraz bat diseinatu aldela. Baita ere, etxe bizitzako portaletan, danetan ez bada edo gauza konkretu badira ere, kartelen bidez kartelak erabiltzea, eta baita ere amaitzeko bide bizualak, bideoak edo beste kartelak edo gauza bizualak erabiltzea gero eta gehiago informazioa hartzeko, gero eta gehiago gaude egokituta gauza horiek erabiltzeko. Eta baita ere hitzako egunkarieko kazetariari bide hartzea ere berriak, proposamenak eta informazioak bidali eta publikatzeko.
hori ganez, arlo honetan, egon hiru gai nagusi, bat pixkatuko dena, batean nostien, eta gero beste puntu txikitxoa. Aztertu zan hori batetik, gizarte zerbitzuen, presentixe lana, mankomunia dago eskualde mailan, pertsonen zaintzan egunen zaintzan zentrote dauena, izan lana itxen da, baina ez da ezagutzen lana. Bai, zerbitzu badaz, karterie da, baina, erritzaren artien ez da oso ezagune. Zoritu bete jakue zoritxarrez, momentu konkretu baten guztiskatu dira eta orduan ezagutzen da, baina itxen lana ez da erritzaren artien gauza zabalute dagoena. Ez da, eta orduan bai ikusten da abesti bat, eta komunikazio trenia bat, eta informazio eta zerbitzu horrek pixkatzu bat informatikoki jentiari eskure emotien. Ez bigarrizen momentu konkretu baten, bintzat bai jakin dauela eta inori gomendatzeko edo informetako, eta horrek dago abesti bat. Beste arlo bat ikutzen duen saio honetan, zan osun zerbitzuena. Errexen dago osasun etxe bat, pokapenak eta pixkatxua zalantzak, sortzen dut irizgarritasun aldetik aldapaketan eta hobetute dagoen ez da, lehendik ona sarrerak eta tiek eta hori azkenen gurtietan, pokapenak eta zalantza sortzen zitzu, eta bai eskatu gaitzuen gauza badataldien, azkenen gurtietan pandemia hostien, zerbitzuan kalidadie eskasten digerri da. Arixen aritxarrak somatu dabela, zerbitzu aldetik, profesionale espezifikale batzuk estatuz, zenbaki aldetik eta gizalderi aldetik bat, zerrenda luzatu die, telefono zeharratzen gaitxue, pandemixek guru hori ezari hori zabaldu ban, eta hori bizartzen dugun hartxula ditzen da. Kezka hori badugu, talien kezka hori zizela, eta oso kezka garri zizenan ez dela bat, eta hori batzen dena zan, bakarra dabean gaitxe. Hori badabaen bat, arduratzen gaitxue. Jentia bakarra bizita etxietan, adineko jentie, eta hori bada erronka moduen ikusten da gauza bat. Azkabitzea bertan anien, da hemen azkaipatu da gai bat izen da, foro ezberdinetan, ezberdinetan, jarri izan da bat. Horraz dute, zer dut izateko, osasun bat espartean edukakunde dara, enpresa batek egin dabera lanuketa bat, eta minutotik botako etxietan, eta posizio moduan dugu. Suitzan nahi duen ikustetxean, eta esan hori edo eskusa hori, erabiltzen gara pixkatzu bat, bizitza moduen, jende hori zelandago ikusteko, zebe gizarte langileti, eta gaurko lanketa bat egin, emaitza aldetik eta oso aberatza dena, oso emaitzen ari gabixek emodoskusena, aurrera da begire, gai hau pixkar lantzen da jarraipena emoten jarraipena emon adizeteko gizarte zerbitzuetan eta gizarte langileek eskuak dauki esan datuek die, jarraipenen gorzie, udaltzaile daukese datu honek, zuhiltzaile daukese datu dute bai, planuetak egiten die, orduan badaukagu bintzat informazio bat, kasu espezifikuek eta ez da, kasu hartatzeko moduen gau ez da, eta hori izan asko postu horrek.
Eta gero puntotxu bat, pixka digitalizazioa daukona bai ez erikusixe Ricardo komentaren aritxik da, administrazioaz tramiti egiteko, harremanak egiteko, baku eta alako biharrizetan dugu zela modu digitalak. Eta jente nausixek, ez dauke, ez da, hain eta hori proposatzen da, hori pixkatxu bat lantzie, laguntzie, jente horreri, horre lotzen, azaltzen, pixkat, hori ikatzen zen ekimen konkretu duen horrekuntzan ez edo. baduzue parte hartu, bera baduzue ikusi bera zelatoia zen, edo gure gozpezio zen, parte izan, jakin dizuen, gonbidatuta zauzila. Eta gure urren urratxak die, guzti hau hartu, eta lanean jarraitu. Ez azkenean, hori da gure urrengo kasua zen. Esan, lana hori zen, esati, hemendik aurrera, hemen zehaztu dien hobekuntza horren nola eingo dugu zen, adosteko sasoie da, gonbidatuta zagoze, lan pilo bat ditzen dugu, alkartzen gara, hileme, baina oso gustora egoten gara, lantzen ben paskatxuk eta behitutzen duguz, eta lanerako lantade badala, ez? Nik nahiko neuke benetan eskertu hemen jarritxera gozanak eta hemen txere bai dagozan beste batzuk parte hartu izen da benak taldien eta benetan lana ordu asko izen die, porque, hemetik aurrerakoek igerrek esan da, ordu terdi eta baina pasau duguz bilera batzuk, ordu terdi, luzeikuek eta, indako bierra benetan, bihotzu duzez, eskerrik asko parte hartu duzuen danoi eta hoxoi mokadutxu bat dukuzuela esan. Lanarekin gotzo dira.